Kaixo, bideo honetan azalduko dut nire azken bidalketa, ebaluazioa eta feedbacka. Bidalketa honen barruan 3 atazak dauzkagu. Lehenengo aurre ebaluazioa eta azkenik feedbacka. Erronkarekin hasi baino lehen, aurre ebaluazio bat egiten genuen jakiteko gure ikasleak zenbat dakiten gai horri buruz. Eta horrela gu zuzendu alditugu gure edukiak eta gure maila. Horretarako proposatutako aurre ebaluazioa izan zen Google Forms baten bitartez. Kasu honetan ikusten genuen nola egin genuen galdetegi bat HTML eta CSS buruzko ezagutzak, aurreko ezagutzak, ikasleen aurreko ezagutzak jakiteko. Jada legaia landu denean, ebaluazio bat egiten dugu. Horretarako, batez ere, zer erabiltzen dugu, zer erraminta motak. Kalkulo horriak, berriro Google Forms inprimakiak eta Corrubrics. Orduan, erronkan ikusten genuen nola tasa mota ezberdinak geneuzkan, bakarkako ariketak, eta kasu honetan Corrubrics baten bitartez ebaluatzen genuen, eta Corrubrics hauetan bakarrik irakaslearen nota geneukan, hainbat iruzkinekin ere, eta gero zeharkakoak ebaluatzen genituen ere, zeharkako gaitasunak. Kasu honetan, Corrubrics bitartez egiten genuen ere, baina ebaluazioa egiten zen koebaluazioa, autoebaluazioa eta irakasleen ebaluazioa, amaierako nota bat ateratzeko. Bukatzeko, feedbacka, nola ematen diogu gure feedbacka, nola komunikatzen gara gure ikasleekin hemen ikastetxean. Hainbat urratz dauzkagu. Lehenengoa da, eguneroko lanean ematen diegun feedbacka. Hau ematen diogu Google Classroomean, atazak ebaluatzen, tasa bakoitzean nota bat ipintzen eta iruzkin bat. Horrela ikasleak badakite zer egin duten ondo eta zer ez. Behin atasa guztiak zuzenduta edukitzen ditugunean, feedbacka ematen diogu irakaslearen kuadernoan apuntatu ditugun nota guztiekin. Hori da komunikazioa irakasleetik ikasleetara. Baina alrebezko komunikazioa nola suertatzen dugu? Erronka guztietan eskatzen diogu erronkaren feedbacka. Horretarako, hemen daukagu, erronkaren inprimaki baten bitartez, beraien iritzia jasotzen dugu, gero irakasleen artean, eztabaidatzeko ea zerbait aldatu behar den, ze funtzionatu duen ondo eta zer ez. Eta gero beste maila batetan, tutore bezala bidaltzen diogu beste galdetegi bat, ebaluazio bakoitzean normalean aldiz bat bidaltzen da, eta berriro jasotzen da ikasleen iritzia, eta jarraipen bilera batetan ikusten da zerbait aldatu behar den, ala ez. Hori da guztia, eskerrik asko eta hurrengora arte.